Zalantzerik gabe geroz eta jende gehiago aritzen da kirolean. Ikusi besterik ez dago. Korrika dela, crossfit dela, triatloiak direla, baina oraindik ere lartxo da herri kirolaria garela esatea. Kirol praktikak gora egin du bai, baina gizarte sedentarioan bizi gara. Ara, kirola egiten dugula esatea ondo geratzen da. Kirola arropa erosi, spinning taldekoekin afariak egin, hori bai, gimnasiora autoz joaten gara. Hipokrisia hutsa. Gainera, astean behin areto futboleko partida bat egitea lagunekin kirolaria izatea alda. Niretzat ez. Kantitatea ez da garrantzitsua nire ustez. Kontua da nola egiten den kirola. Inungo plangintzarik gabe dihardu jendeak eta horrek kalte handiagoa eragin dezake onura baino. Niri askotan galdetzen didate nola entrenatzen naizen herri kiroletarako. Zein ariketa egiten dudan, noiz, nik egiten dudan egin nahi dute. Eta ez dira konturatzen nork bere plangintza behar duela. Guztiok ezin gara kirolean maila berean ibili. Jendea oso lehiakorra da, baina hori ez da bide egokia kirola egiteko. Adibidez, Behobia Donostia lasterketa. Euskaldun petoa izateko badirudi lasterketa egin behar duzula urtean behin. Beira, irail hasieran jende piloa etortzen da kontsultara proba hori prestatzen laguntzeko. Lasterketa pasatuta gero ordea, izugarri jaisten da kontsultako purua. Urte osoan eutsi behar zaio kirola egiteari. Bestela, Lehiatan norgehiagoka berezkoa dugu. Nork azkarrago egin, nork pixu handiagoa altxatu. Hortik dator kirola, ez da? Zenbat dema ezote dira taberna zuloan adostu. Baiet ez dakiz mendi puntara ordu bete baino gutxiagoan. Zu oinez eta ni bizikletan. Ordu erdiko abantaila emango dizut. Ni herri kiroletan nabil eta duela gutxira arte hori izan da lehiaketa modua. Oso pizgarri eraginkorra da. Onurak besterik ez. Onurak. Kirola egiten dutenek arazo fisiko gutxiago izaten dute eta psikologikoki ere indartsuagoak izaten dira. Pentsa, adineko askok arazoak izaten dituzte bizitzako gauza arruntak egiteko. Erosketako poltsak hartuta eraman, makurtu. Jarduera fisikoren bat erregulartasunez eginezkero arazoiek izugarri arintzen dira. Nik neure eskarmentutik hitz egin dezaket. Niri ikaragarri laguntzen dit neure burua hobeto ezagutzen. Erronka berriak jarri eta horretarako ahalegintzen. Neure barne indarrean sinisten. Arrakastaz gozatzen eta porrotak onartzen. Oreka psikologikoa zaintzen laguntzen dit.